Aurre matrikulazioa zabalik. Musika hizkuntza da. Barre eragi diezaguke, negar egin, amets egin. Aizearen xuxurla leun batetik, dantza egitera gonbidatzen gaituen erritmo bateraino. Urratz bakoitzean laguntzen digu. Melodia alai bat entzuten dugunean, zoriontasuna sentitzen dugu. Triste gaudenean, indarra ematen digu musikak, bihotza argiz beteko balitz bezala. Ez dioxola kultura, generoak eta hizkuntzak. Musikak hitz gabe hitz egiteko ezaugarri paregabea du. Haurrak, gurasoak, aitoramonak, denok sentitzen dugu musika. Batu egiten gaitu. Inspiratu. Munduak beste ikuspegi batetik ikustarazten digu. Horrela, akorde bakoitzean musikak opari bat ematen digu. Izan ere, musika ez da entzuten bakarrik. Bizi egiten da. Abesti bat entzuten duzun hurrengoan hartu une bat zugan eragiten duena sentitzeko. Musika hortxe dago, bizi dugun emozio bakoitzean laguntzeko. Badakizu non gauden.